Kaixo denoi berriro, nagore naiz Hernaniko kiroldegiko langilea, eta gaurkoan familian egiteko proposamen batekin nator, ariketa batzuekin. Orduan, gu gure etxean, lau pertsona bizi gera, familian lau gera, bi heldu eta bi ume, baina proposatuko ditugun gaurko ariketetan, ez da beharrezkoa lau pertsona izatea. Izan daitezke hiru, bost, sei, edo bi pertsona. Orduan, ikusiko duzute orain bideoarekin hasten geranean, baina jakin eta argi euki moldatu daitekeela, pertsona kopurua. Orduan, zer beharko dugun? Behar dugu gure gorputza eta guk erabiliko dugu gure etxeko sofa. Depende nolakoa dan zuen etxea eta zuen espazioa, izan daiteke aulki bat, pertsona bakoitzeko, edo ohe bat, zeagian logelaren batean leku gehiago daukazute, edo dena delakoa. Orduan, zertan datzan? Egingo dugu, ariketa bat, kardio, hau da, bihotz taupadak igotzen direla sentitzeko, urrengo ariketa izango da, sofa gure kasuan erabiltzen, berriro ere kardio ariketa errepikatuko dugu, eta azkenik, egingo dugun ariketa izango da, gure kasuan, laukoteka, launaka, taldean, esango genukeena. Eta hau, estruktura hau, denbora guztian errepikatu egiten da. Hasiko da urrengo seria, eta izango da, kardio, sofa, kardio, eta taldeka. Eta horrela denbora guztian. Jakin, kardioko ariketak egingo ditugula 30 segunduz, baita sofakoa, baita taldekoa. Dena, ariketa guztiak 30 segunduz egiten ditugu. Eta 10 segunduko deskanso txiki bat sartu dugu, joango naizelako urrengo ariketa zein den esplikatzen. Ikusiko duzuten bezala, pantailan, denbora markatzen dizuela ikusiko duzute, eta espero dut hori lagungarria izatea. Bale? Bueno, guzti hau esplikatuta, ni eta gure etxekoak aztera goaz. Bueno, hasiko gena, musika jarriko dut, esplikatuko izuet lehenengo ariketa, izango dela belaunak igotzea, eta eskuekin joan behar gera gure belaunen gana. Bale? Nik hemen, orain, hasteko denborari emango diot, eta elkarrekin ikusi ahal izango dugu zenbat denbora goazen. Bena, musika, presa dute? Bai. Bai. Eta hasi egingo gera. Hasteko, aituko dezute bai etxean eta guk ere bai, kling kling honek abisua egiten duela, eh? Prest? Belauna! Hola, arnasa hartzen, eh? Belaun horiek igo behar dira asko! Gora! Gora belauna! Bale, abisatzen digu bukatu dela sofaren gana joan behar dugu. Hanka jarri. Eta behin ikurdi altxa. Eta atzeraka eraman. Haupa! Bizkar horiek luze. Lepoak ere bai. Eta besoak fuerte egon behar dira. Oso ondari gira, eh? Venga, pixka bilo hemen. Bukatzen. Bale. Eta berriro belaunera errepikatu egiten da. Adi hemen aber noiz abisatzen digun. Eta belaunena. Venga, gora. Ikusi behar ditut besoak, goitik bera. Eta belaunak, bertik gora. Zeo, ondo gainera batzera goaz. Guau. Haupa, ekipo. Goaz ondo. Bale, eta tokatzez egutan deka, eskuen imanda. Sentadilla bat, eta ekilibrio txiki bat, abisua ber. Horain, sentadilla, eta da ekilibrio horreta. Suabe jetxi,
Sentadillas, ondo. Txilborra barrura. Etxi. Eta gora. Oso ondo. Pixka que jo hemen. Etxi. Tekilibrio bere estatua bat ezela. Vale, urrekoarekin. Hemen da hankak azkar azkar. Eta eskuekin, golpe bat ematera goaz. Ja, pa! Izabar da, energiarekin. Ikusi barra energia etxantan. Da igual berri edatu da nukina. Besoekin. Fuerte! Hori da, indarrarekin. Oinak, mugitzen. Mugitzen. Indagarekin! Venga, miskara jo! Bale, duan, bien, sofa, etzan da! Jarri baritu guantak hemen, elkartu ipurdian, sofaren gana, entzuna esmen seinalea, ipurdia gora! Artu arnaza! Igotzean bota! Ikusi bat ditut igotzen direla ipurdi horie gora! Bota! Aitu bardeta izea! Hori da! Bien, gora! Eta berriro tokatzen zaigu! Oinak mugitu! Eta besoak fuerte! Energiarekin! Habe, pazez! Fuerte! Jazten gera nabaritzen, eh? Beroa sartzen zaigula, izerdi pixka bat agia. Zai! Opa ekipo, familia, oso ondo! Pixka gehiago! Asko gustatzen ari zaite! Bale, orain, hemen aurrean jarriko bere eskuak eman da, iskinekoek hemen, txandaka, hankak, atzeraka, atzeraka! Bat! Eta ezin dugu erori! Saiatuko gara ez erortzen, ze badakigu egiten ondo! Hanka altxatzen da gutxi, baina luzatuta gutxi altxatzen da hanka, eh? Oso ondo! Bueno, atxukun ari dela, eh? Oso ondo! Magi, ze? Bale, bien! Horain, hau gustatzen zain niri pilloak, begira, eta lurra, belauna, aldaka, zorbalda, salto, eta salto, abisua, lurra, belauna, zorbalda, salto, eta salto, lurra, belauna, aldaka, zorbalda, salto, eta salto. Zorbalda, salto, eta salto, eta seguim, eh? Lura, belauna, aldaka, zorbalda, salto, salto, beste bat! Bai, oso ondo, orain berriro sofa tokatzen zaigu. Hasierakoa bezala, apoiatu hemen hankak, eta begira, eh? Eskuekin, ikutuko dugu zorbalda. Kontrako zorbalda. Ui, oso pixka zaila, eh? Eta bestela jetxiki eraman daiteke ipurdia hemen atzera, eta egin daiteke hor. Ba, kontzak ikusiko du, abe? Nun egin? Bale, oso ondo! Berriro! Lurra, belauna. Prez! Lurra, belauna. Gora, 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 berriro. Lurra, belauna. Zorbalda.
bat, bi, iru, lau, Google di eta beraien bostekoa, salto, salto. Bat, bi, iru, lau, salto. Bat, bi, iru, lau, ona. Eskuak mugitzen, eta miatekin salto txikiak eta azkarrak. Eta eskuak ere mugitzen ari dira, eh? Eskuak ere mugitzen ari dira. Ni super azkar noa zuek? Zari zu baino? Gekio? Eskerrik asko gurekin egoteagatik eta hurrengora arte. Agur.